lehenengota behin, Elizabeten euskera bikaina, atsegina eta eroso irakurtzeko, ba, balore handiena behar bada izan dela, nire bizitza baino gutxiago. Gereiago. Baina nire ustez laburtzen du nahiko ondo, ba, nire ibilbide kulturarloan eta politika gintzan, eta eskertu behar diot nola bildu duen nire erantzunak eta batez ere jaso duen informazioa bere kabuz. Oso harra izango nintzake erantzuten badut baietz. Baina, bueno, tokatu zait nire bizitzan, nire bizitza profesionalan eta nire bizitza politika gintzan beti ba, buruan izatea, ez da? Orduan alde hortatik, bueno, lider izatea bada. Baina nortasun bat adierazten badu lider hitza erabiltzea, ba, ez dakit, ni ez naiz personarik egokiena hori epaitzeko. Penarik handiena niretzat izan da Nafarroa ba, esparru politiko bat ez osatzea beste lurralde euskaldunekin. Hori izan da nire penarik handiena. Bestela, ez dakit, beti, jaro, niri gustatuko litzaidake autogobernu sakonago bat lortzea. Baina, pentsatzen dut, sei urte igaro ondoren, ba, lehendabizizko kontseilu nagusian eta gero bi gobernuan, nahiko lortu genuela, olako epe labur batean. Geroztik, autogobernua apenas mugitu egin da. Ez egia esatek ego, gure elkarrizketa izan zen nahiko espontaneoa. Eta sartu ginen gure sinesmenetan eta nire sentimendu sakonenetan baita ere. Eta ez nuen inondik eta inora nire atea itzi, ba, olako puntu egu delikatu horietan sartzeko. Oso ona, oso ona, oso ona, eta batez ere bere euskera aberatza, atsegina, eta eroso ulertzeko baita ere, eta hori gero liburuan nabaritzen da. Eta nire ustez ba, garrantzitsua da, adibidez, Euskaldun berri batentzat irakurtzea oso gauza ona izango da liburu hori. Ze bere euskera da aberatza, pero aldi berean eroso irakurtzeko.